elura. Eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Zergar euskara beraz bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Bilbotik, Abus ikastolatik, Ribera beti. Bai. Zergaitik Ribera? Bueno, pues Ribera da leku oso polita korrika egiteko, ikusteko ere bebai euskara gara. Eta bueno, pues, beti errepikatzen dugu, lehenengo beti Ribera, eta gero ja tokatzen den toki. Egia da, ez diala oso ondo ikusiak izan urte askotan, oen ja aldatzen nahi da asko, Aldatzen nahi da asko, eta guain dela urte asko etortzen ginean korrikara, ginen oso pertsona gutxi, eta sentitzia guk eusten genula korrika momentu hortan oso hunkigarria. Guain ja aldatu da zorionez asko, Duterara jende asko juten da hemendikan ikastolara, eta, nabaritzen da, jende gehiago beste kontzientzioa daola, euskarakin. Los jóvenes que están en el modelo A ya son unos 120 o así. Y luego también hay jóvenes que van a la ikastola de Tudela. Así que poco a poco, pero vamos avanzando. Bai, sustraia bai, aita zen hemengua, eta joder, aitaren herritik pasatzea izugarria da. Bueno, nik lehenengo aldiz etorri nintzen duela 30 urteia, korrika egitera, eta tarteka ez urtero, baina askotan etortzen gara ona. Niretzat da oso emozionantea korrika, gustatzen zait pila bat. Ezakit, da sentimendu bat, arrotasuna, Iruñan egoera oso desberdina da, eta euskara dago askoz ere barneratuagoa eta askoz ere onartuagoa, eta hemen da askoz ere zailagoa, orduan da ez dakit. Erakustea ere hemen gaudera. Esan kriston giroa elkartzen gara, eta jakitzea, jarraitzea, borrokatzea, gure hezkuntzagaitik oso garrantzitsua da olako batzarrak egitea, olako baskariak eta olako giroa ez galtzea. Cuesta. Lo que sí se nota es que el año pasado no llegamos a 200. Hace 2 años. Sí. Hace 2 años, perdón. No llegamos a 200 en la comida. Sí que este año, pues los que estuvieron de Lezo y de Bilbao repiten y vienen con más gente, pero también gente del pueblo se va apuntando más gente cada vez, con cuentagotas, pero pues pasico a pasico se va avanzando. Hemen bizi naiz, hain dela 40 urte. Bueno, hemen forasterak, ez gai dugu forastero bagea. Gase sentitzen da. Bueno, zirrara jendea elkartzea, eta azken finean hor nolabaiteko indarra ematea. Hemen dagoen giroa eta ikustea beste euskara badala guria, eta hori indartzea. Hemen jendea gehiena kontrakoa izan da, baina aldatzen nahi da. Ereduan hemengo eskoletan badia 112 bat aurre edo, gaztetxo, eta ordu norma hori, hormak apurtzea. Ni naiz Aekako Herriberako irakaslea Tuteran Harri Garai. Orain dela 2 urte, azken korrikan, jende gehiago hurbildu zen, eta espero dugu gero eta gehiago. Eta, aurten lortu dugu jende gazte desente etortzea, eta, hemen ona daukagu, ikasleek ez duten nahi azterketarik egin, beraz, hori ere eskertzekoa da. Etortzen dira, maite dutelako euskara, ez? Uste dut badela ekimen bat berexia eta batez ere hemen euskara bultzatzeko, eta gainera astehura izanik uste dut hurbiltzen dela jende desente gotxitik ere, orduan aiz berexia egia erran. Bai, nik uste dut Herrigoraren laguntza oso importantea da. Bai, hartzen dugu, gara bezeroak, Herrigoraren bezeroak. Abusun ikastolan beti hor dago kriston mugimendua beti kutxekin gore eta bera. Noski, azken finean bertako ekoslei eta hori laguntzea badauka bere garrantzia. Eta azken finean ere bai ekosle horiek, nahiz eta ez izan urrutikuak,
euskararekiko eta uniberso horrekin. Azken finean, pertsona horiek eta enpresa horiek badute inguruan eta lanean jende asko gure kontra dena, eta ikusten badute hori mugitzen dela, aldatzen da zerbait. Bultzatu behar da, gure produktuak dira, euskara, Euskal Herria, hori beti mantendu behar da, topera. Ala, esan zio zer? Hori ez da eusuna. Sí que lo lleva, ¿Qué sí. os parece también? Nos parece muy bien porque lo de Rigora sí que viene muy bien para los que aprendemos euskera aquí porque es muy caro, si no. ¿A que ya viene? Santa Grazitikan, Zarra Kastelura. Askotan baita ere azpeitin korrika egiten dugu, baina ez da gauza bera. Jakina, hemen Riberan hunkigarria da. Nafarroa berezia da, Nafarroa Euskal Herria da, orduan kontuan hartu behar da ere zer gertatzen ari den momentu honetan Nafarroan, ez? Eta horregatik gaur egun aldarrikatzea eta berrestea Euskara ere Nafarroa dela eta Nafarra Euskara dela. Euskaltzale txapelak entzeko moduko meditua daukate, izugarria, gutxi dira, eta hunkigarria da, ze lehenengo aldiz, nik herri hau txikitatik ezagutzen dut, eta gaur egun bada jendea hemen euskaraz hitz egiten duena, hemengoak. Argia ikastolan ikasitakoak eta hola, eta horrek hunkitzen nau ikaragarri. Poliki aurrera goaz, hemen ere. Bai, gu bultzada handi bat izan dugu azken urteetan, eta, pozik gaude. Berrietan, basurdearen aztarna gara, elorretatikan, agurain aldera. Pizkatzaia izan da hasieran, baina orain oso harro gaude. Aurten ere, 10 edo 11 seme alaba berria apuntatu dira, oso pozik gaude, Osotara, edo de ereduan. De ereduan 26 uste daudela. 2 gela daude eta bai, uste dugu 26. Eta goraka doa. Bai, goraka. Eta behar dugu Euskaldunak guztiek behar ditugu korrika gogoak hartzeko eta, euskara gara. Izugarria dela eta gainera hemen euskara entzutea kalean oso zaila da. Eta honekin euskal mundua, euskal giroa, korrika hemen egotea sortzen du hori, ez? Euskal giroan bizitzea. Ilargirik gabe, marea gora, nola bezala. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri bat.